Ese está. Dale, Mushu. Campeón. Tori Polilla. Dale, gero mucho de bai. Mushu bat. Dale, Mushu tiki bat. Zemus. Mushu, beldurra pasada. Oi, ze ondo. Zaino da Mushu bat. Zemus. Ondo. Ondo. Mushu. Zertzen da. Mushu, apa? Eman dituzu, eskuduza. Txintxo gortatu, egin xamaratzea. Torri, campeón. Zemus. Mushu. Zemus. Zertzen da. Oso ondo. Ryan. Ai, ez dut esan, mira, zuk eman Mushu. Justen? Eman dituzu Mushu. Futbolero. Venga, hala, beste, ba. Venga, junek ere. Vale. Vale. Gero ez guitzu kaso, da? Ondo. Zer pasa? Hau eskatu behar da? Hore utzeko eta marilo nire. Zuzen utziko du, bale? Torri, Mushu bat ango jazu? Vale. Zuke, bai. Zuekin dituz denak? A ver, ba. Bueno, irukia, koloretan. Hori manez. Hau manesekin galdu. Hau? Aia.